Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon pilota zalei. Gaur Antzizar pilotalekuan izango du jaialdi eder bat, Beasaingo pilotalekuan. Eta bi partio oso garrantzitsu, bi semifinal. Lehenengo promozio mailako semifinala, hor Gorriz, Iraide, Iriarte eta Lilia Arnaga izango ditugu. Eta kontrario, Alize Sagardui, Goizuetarra eta Initza Etxeberria Lazkaotarra. Eta semifinala erreparatuta, ikusten dugu semifinal gogorra izango dela. Bi bikote oso gogor. Iraide eta Lilia bigarren gelditu dira eta Alize eta Initze hirugarren. Eta partio bikaina eskaintzen diguten, badakigu nola jokatzen duten bakoitzak, eta bigarrena hirugarrenan kontra izango da semifinala. Lehenengo sailkapen buru Dunixe eta Intza Arruti sailkatu dira, horrek zuzena finalea, eta hemendik irabazten duenak finala jokatuko du Azpeitin, Dunixe eta Intzan kontra. Eta sailkapenai begira, lehenengo esan dugun moduan 5 puntukin Intza Arruti eta Dunixe Alberro sailkatu dira. Aldaketa dagor, bigarren izango zean Iraide, Iriarte eta Lilia Arnaga 2 puntuekin. Eta gero hirugarren Alize Sagardui eta Initza Etxeberria 2 puntuekin bebai, baina horre aberatsa egongo zen. Eta gero laugarren postuan Gomez eta Sotil. Eta gero bigarren partia izango zen, hori gero hitz egingo, baina lehen mailako semifinala Gorriz izango ditugu Iera Iturriaga Leitzarra eta Oiana Orbegozo, Azpeitiarra. Eta gero kontrario moduan Maite Mujika, Eulatearra, eta Olatz Ruiz de Larramendi, Eulatearra ere bai, urdinez. Eta bi semifinal polit aurre ikusten dira, jende asko hurbildua frontoira. Eta oain ari dira behotzen promozio mailako semifinalistak, hor bata besteakin hitz egiten, ikusita zelako semifinala dagoen aurretik. Eta ea zeinek irabazten duen, eta behintzat partio poli bat eskaintzen diguten. Oin pelotaiak ume txikiekin esnekiak eta banatu ondoren, argazkia, deno batea. Eta hau bukatu da ondoren, azkenengo beroketa lanak promozio mailakoak, eta laster izangoa da berrio promozioko semifinalakin, eta ea zer eskaintzen diguten.
Bueno, bi bikoteak prest, hasteko moduan, eta epaile lanetan Mikel Saralegi eukiko dugu, Itxaso naita, eta badazte lau pilotariak. Mikelek txapa bota, eta urdin atea da, beraz, Alize hasiko da sakatzen, behantzat izango da lehenengo sakea, eta ea ze pelota aukeratzen duten. Ikusita Alizek saketik min asko iten dabela, nik uste dut pelota bizi bat aukeratuko dutela, beak saketik min egiteko, eta hor ikusten dira Initz eta Alize pelota aukeratzen, aukeratuta. Alizek bikote gorriai pelota pasa. Eta bueno, hemen atzan ikusten dugu botillero lanetan bi bikotea gorriz Lilian aita egongo dela, eta bikote urdinan Ainitzen lehengusua, eta bada Ainitze sakea. Liliak eskerrakin ezin eutxi, Alizentzat lehenengo sakea, bat eta huts. Bueno, esan behar dugu, bakigu Alizek saketik mina handia egiten da bela, sake oso biziak ateratzen ditu, txispakin, eskutik txispakin irtetzen jako, eta nik uste dut horre Liliak lan asko egin beharko da bela sake horrek eusten. Eta, bueno, aber Lilia nola moldatzen atzean. Eta bado Alize berri osakea. Liliak eskumaz eutxi. Alizek atzea. Liliak eskerrez eutxi. Alizek bera. Bana markagailuan. Alizeren utxa. Eta bain nik uste dut bikote gorriak pilota aldatuko da bela. Bueno, ematen dau pelota mutelagoa dela. Ikusi beharko be iraide saketik nola moldatzen den, badakigu sakez be min egiten da bela. Eta berra Ainitze bebai nola moldatzen da atzeko kuadro horretan sakei erantzuten. Eta iraide sakea, Alize airez, iraide keutxi, Alizek atzera, Liliak eutxi. Ainitz altura bihatzen atzera, Liliak atzea, Ainitz eskerrakin eutxi, iraidek moztu, Liliak paret askorekin, ondo Lilia hor atzera botatzen, Ainitzek ezin eraman, bita bat, gorri, aurretik. Hor oso ondo Lilia atzea altura bilatzeu, eta hor eskerpa eta sartzen. Hor Ainitzek ezin izan dau eraman. Eta bueno, gaingoz nik uste dut partio hasiera ongi ekin diotela lau pilotariak. Eta badua berriro iraide sakera. Liliak atzea, eskerpa eta hori bilatzen. Ainitzek eutxi. Iraide sartuko da. Liliak eskerrez eutxi. Alizek atzera. Oso ongi Lilia hor altura bilatuz.
Ainitz ere bai. Lilia. Liliai pixka gainera etorri zaio. Alize sartuko da. Eta hor, azkenengo momentuan ez dakit bote makala egin dion, efektuakin eman dio Alizek eta Iraidek naiz eta hor egon ezin izan dau eraman, eta bigarren tantoa urdinentzat, 2-0, eta hongoz partioa hasiera ona, aurrelariak oso sendo, atzelariak be pelota astintzen. Alizek dejadaz lehengoa egin duena, eta bada berri osakera. Liliak oso ongi erantzun dio alturakin. Aliz eskerrez. Onga initze. Iraide sartuko da jokoan. Moztu. Alizek ongi eutxi. Lilia, osongi, Keinu, Liliak altura ongi bilatuz eskerpa eta bilatzen, Ainitzek eutxi. Lilia eskubiz, Alize sartuko da, atzera, Liliak, ezin eutxi. Ikusten da Alize sartzen danean beste txispa batekin irtetzen zaiola eskutik pelota, eta oin tanto honetan ikusi da, atzea bota du, baina beste txispa batekin eman dio, eta Liliak ezin izan dau eraman, eta 2-3 urdinak aurretik. Alize sakera, botain, eta motz, oso motza izan da, baina hor eskerpa eta oso ondo bilatu du, eta Iraidek ezin izan dago eraman. Sakez bigarrena egin duena Alizek, 2-4 urdinak aurretik, eta baingoz Alize nik uste dut aiala markatzen partia zera honetan. Beste txispa batekin ematen dio pelotai, eta nik uste dut berari dela markatzen erritmoa partia zera honetan. Eta bueno, bikote gorria ondo ari da Lilia atzetik, baina Iraide hor aurrean zeltasun batzukin ikusita Alize aurrean txispa handiekin da ari dela. Baina bueno, partia hasiera da, eta oraindik partio erdia baino gehiago falta da. Alize eskerrez, zabaldu, Iraide sartuko jokoan, atzera, Keinu, Ainitzek oso ongi atzea, Lilia eskubiz, Ainitzek eraman, Iraide sartuko da, Alize airez, bigarren botean izan da, 2-5, Alizerentzat tantoa, hor eskerrez oso ongi sartua gantxoz, eta bote txikia indio, eta Iraidek ezin izan dago eraman, eta tanto ona Alizen eskutik. Bada berriz Alize sakea, bote hain, eskerpa eta bilatuz, Lilia eskubiz jarriko da, eharki erantzun, Ainitze azkenan eskubiz, ezin. Hor Ainitze eskerrez sartu behar zan, azkenengo momentuan aldaketa hori indau, eskubiz jarri da, eta ezin izan dago eraman, 3-5. Urdinak aurretiko haindik, baina oine gorriak pelota aldaketakin eta Iraide sakea. Ikusiko nola moldatzen da Ainitze atzean. Bakigu Iraidek sake oso ona daukala. Eta karriri hartuta badoa Iraide, sakea egitea.
bota egin, pareta bilatuz, Ainitzek oso ongi erantzun, Liliak atzea astindu, Ainitzek eutxi, Iraide sartuka jokoan, moztu, Alize eskerrez eharki, Liliak eutxi eskerrez, dejadas Alize, ona. Oso ondo horre Alize, horre aurreko jokoan badakigu oso peligrosa dela horre hartzen da benean bi kuadro inguruan oso ondo daki mugitzen pelota eta hor ikusi da dejada horrekin eta tanto ona Alizen eskutik. Alizek moztuta sakea, Iraide oso atenta eta eraman, Alizek atzea, Liliak oso ongi eutxi, Airez Alize, ongi Iraide, Ainitzek altura bilatu, Iraide moztuta, ongi Alize, eutxi Liliak. Alize Airez, Lilia hor zegoen, dejada, Alizek oso ongi eskerrez, Liliak eutxi. Alize sartuko da, zabalera, Iraidek eutxi, eskerrez, ongi Alize, bi pareta azte irten asko, Alize, kanpoa. Intentzio hona zen hor zabalera, baina kanpora egun zaio eta gorrientzat, tantoa, 4 eta 6. Alizek galdu duen bigarren pilotaka da. Eta Iraideoen pelota aldaketakin sakea. Bota egin. Alize Airez, ongi, Lilia eskerrez, eraman. Alize gatzea oso ongi eskerpa eta hori bilatuz. Liliak eraman. Ona. Moztu. Eraman. Ainitze gatzea. Ongi. Oso ondo hor Ainitze velozea ematen. Atzea. Lilia jokuz kanpu zegoen eta ezin izan dago eraman. Ainitzek atzan egin duen lehengoa. Eta 5 4 eta 7 urdinak aurretik eta Alize berriz sakea bota egin motz Liliak ezin. Alizek 3. sakea egin duena, bakigu Alizek saketik min asko iten dabela, txispa handiakin ematen dio pelotai eta ikusten da partio honetan sakeakin asko ari asmatzen, 3. sakea egiten duena, eta hor Lilia zailtasun handiekin eramateko garaian, eta 4 eta 8 urdinak aurretik. Alize berrio sakea, Liliak eutxi eskungakin, Ainitzek ies egindakoa, Lilia berrio eskubiz, oso ongi altura bilatuta, Alize sartuko da jokoan, moztu, Liliak eutxi. Alize dejada, Iraidek ezin eraman, 4 eta 9, Alizek egin duen 3. dejada, eskerralde horretan, eta gorriak oain atxeena eskatu dabe, ongi eskatutaka atxeena, ikusita urdinak aurrera dijoaztela. Eta, nik ustot ongi etorriko zaila batez be bikote gorriai atxeen hartzeko eta berrio ideia garbi eukitzeko.
ikusita Lilia atzetik ongi ari dela, baina Iraide horra aurrean ikustot nerviosa ikusten zaiola, ezin jokoan sartu, Alize fresko eta Ainitze atzean oso ongi lagunduta. Bikote urdina euren lana txukun iten, eta bikote gorria berriz duda askokin. Nik ustot be ikusita semifinala dela, urdurintasun puntu hori eukiko dute. Biak esan diate azeran bastante urduri zeudela. Baina, nik ustote hau partida azera bakarri dela. Oraindik partida erdia baino gehiago falta da. Eta atxeen honek ongi egiten dieten bikote gorriai. Hor bikote gorria bikote urdina Lilia nahitan aholkuak entzuten. Beste kaldean bikote urdina Ainitzen lehengusuan aholkuak entzuten. Eta badatoste lau pilotariak berrio kantxara, pelota hartu. Liliak Alizei pasa pelota. Eta badoa Alize sakean. Botea. Lilia eskerrez. Ezin. Laugarren sakea Alizentzat. Batez gaur Alize asko ari da sakeakin nazten. Motz, beste batzu luze. Eta nik uste horre Lilia zailtasun handiekin ari dela. Beste txispa batekin irtetzen zaio eskutik Alizei pilota eta hor asko ari dela asmatzen Alize. 4:10, bikote urdina aurretik. Bada Alize berrio sakera. Motz, Liliak ezin. Beste sake bat Alizentzat, 5. Nik uste dut horra iala puskatzen partia, gehien bat Alizen sakeakin. Bakigu Alize sakeakin min asko iten da bela. Gainera, bizirtetzen zaio eskutik eta horre eskerparetan itxasten da benean pelotari zaila izaten da eramateko. Eta, hor nik uste dut ari ala markatzen aldea. Eta berri Alize sakez. Oain eskubiak Liliak, eharki eutxi. Ainitze, gainera etorri zaio pixkat. Iraide sartu jokoan, atzea. Ainitze eskerrakin. Iraide aurrean. Moztu eskerrera. Ainitzek eraman. Lilia gatzea. Alize sartuko Ainitze laguntzeko. Ongi Alize atzea. Lilia altura bi hau. Ongi Ainitze, eskubiakin. Lilia pixka gainea etorri zaio. Alize moztu. Liliak eraman. Ainitze dejada. Iraide eskarakin zabaldu. Alizek eraman. Ainitze atzea. Liliak eskubi atzea. Ainitzek eutxi. Iraide sartu jokoan, moztu. Pareta biatuz. Eta ongi. Horrongi Iraide horre eskerpareta hori bilatuz eta Ainitze bilatu horre eskerrakin eta nik uste eramateko pelota zela, baina Ainitzek ezin izan dau eraman. Eta bikote gorriantzat tantoa, 5:11, pelota berdinakin segituko dute. Eta Iraide badoa berrio sakera, bota egin, atzea, Ainitzek eskubiz eraman, Iraide sartuko jokoan, moztu, Alize eskerrakin osongi atzeratu, Iraide moztu, Alizek bikain atzera, Lilia,
Alize berrio eskubiz, ongi moztu, Iraide atzea, Alize boleaz, Iraide keraman, Alizek txokoan, bigarren botean esan du Mikelek, bost eta 12, bikote urdina aurretik, Alize horroz ongi, aurreko jokua bilatzen horre dejadekin minara asko egiten. Laugarren tanto egiten du dejadaz. Eta hor nik ustote mina asko egiten batez be bikote gorriai. Eta asko asmatzen Alize eta bada berrio sakera. Motz, esker paeta hori bilatuz. Lilia justu xamar eraman. Alize gatzea. Liliak eutxi alturakin. Alizek pixkat ezindakoa, Iraidek altura biatuz eutxi. Ainitzek moztu, Iraidek eraman, eutxi Alizek, Liliak zabalea, Ainitze hor dago, eutxi. Ona, bi pareta, eharra bi pareta, Iraiden eskutik, hor ikusi dau biak atzan zela eta zabala libre zegoela eta oso ongi Iraide hor bi pareta horrekin. 6 eta 12. Behar zuten tanto hau partian berrio sartzeko eta tanto bikaina Iraide indakoa bi pareta hori eta badoa berrio Iraide sakera. Motz, Alize airez, Iraide belozeakin oso ongi hor, eskubi sartuko da Iraide, moztu, Alizek eskarakin eutxi. Lilia eskubiz, eskubira, Ainitze eutxi altura biatuz, Iraidek eraman, Alize atzera, eskerpaeta hori biatuz, Liliak eraman. Alizek ongi jaitsitakoa, Lilia justu xamar eraman, Alizek zabaldu, Iraidek eraman. Ongi hor Alize atzera, eutxi Liliak. Ainitze, ies egindakoa, Iraidek eraman. Alizek moztu, Ainitze barkatu eta tanto Ainitzetzat, ongi moztutakoa hor, lehenengo egiten duana, eta horrez ondo Ainitze moztuta hor ikusi dau mina iten dabela eta horre bien tartea gainea, biak bai Iraide eta Lilia biak batea jundia, ez dira ondo ustartu eta ez batak ez besteak, ezin eraman. 6 eta 13, bikote urdin aurretik eta Alize sakera. Eskerpaeta hori bilatzen, Liliak eraman, Alizek zabalean, Iraidek bi pareta, eraman Alizek, Liliak ongi jaitsitakoa, tanto. Ona, tantoa hor Liliak, oso ongi ikusi hau esker txoko hori libre zegoela eta oso ongi botatakoa. Liliak egiten duen lehenengo tantoa moztuta. 7 eta 13. Hortxe daude bikote gorria 7 eta 13. Horre ez dara bost tantoa jarri dira, oza 6 tantora. Eta Iraide sakera. Ainitzek eraman. Iraidek moztuta pareta askokin, Alizek eskerren bikain erantzun, Liliak ere bai, Alizek atzera, Liliak eskubiz, ongi altura biatuz, Ainitzek ere bai, Liliak altura ere bai, Ainitzek jaitsi, Liliak eman, Ainitze justu xamar, Iraide moztu, ongi Iraide hor atenta, Lilia eskerrez, eraman,
Alizek moztuta, Iraidek ezin. Hor ondo Alize aurrean ikusten da txispa hundeakin nahi dela, alde bat bestera mugitzen pelota eta bikote gorria ezinean ari da. Alizentzat Zabalan egindako lehengo tantoa eta 7-14 bikote urdina aurretik eta Alize berrio sakea. Karreria hartuta, badoa, botain, sake bizia, Liliak zeitik eraman, Alize sartuka jokoan, moztu, Liliak atzera. Ainitze bosko adarrenguran sartuko da, eraman, Liliak berri atzea, Alize eskerrez, Iraidek moztuta, osongi eskerpatari bilatuz, Ainitzek eraman. Iraidek txokoan, Alize eraman, Ainitze hor dauka, bugatzeko, dejada, ona, tanto, eharra, tanto ona, jokatu dutela hor txoko inguruan, merito eman Iraidentzat, dejadaz egin duen lehengo tantoa, eskerpa eta hor lurretik eraman da bena, eta 8-14, 6 tantoko aldea daukate, bikote urdinak, baina bikote gorria atzetik aurrea poliki-poliki badator, eta Iraide esakera, ikusiko nola moldatzen dan, bota egin, Alize airez bikain, Iraide botiboleaz, Alizek eskubiakin, kanpora. Alizek galdu duen 3. pilotaka da. Hor Zabalegi junzaio pelotaka da hori. Eta 9-14. Ustot bikote urdinak eskatu da bela atxeen aldia. Lehengoa eskatu dutena. Ongi, ikusita bikote gorria oain partioan ari dela pixkanaka sartzen. Lilia atzetik sendo hau eta Iraide gehiago sartzen aurrean. Eta, oaindik bostantoko aldea daukate, baina ikusten da bikote gorria atzetik aurrea dikoala poliki-poliki. Sentsazio hobeagoak ematen. Eta hor ikusten dugu bikote gorriakin Liliaren aita. Aholkuak ematen, animoak ematen. Eta beste kaldean berriz bikote urdinakin Ainitzen lehengusua. Eta ongi hektoriko zai atxeen hau 4 pilotariei pixkat atxeen hartzeko eta aholku batzuk hartzeko. Eta ia nola bueltatzen dian kantxera atxeen hau eta gero. Baina nik ustote partio hona ari garela ikusten. 4 pilotariak maila hundian. Aurrelariak euren lana txukun iten, aurreko joku hori tikitaka bizean eta atzelariak oso sendo. Lilia atzean 2 eskubiduekin ondo eta Ainitze be sendo. Eta ikusiko nola kiten dioten partiduai. Atxeen aldi honetatik ondoren. Ainitze pelota pasa Iraidei eta Iraide sakera. Badoa Iraide sakera, karreria egin, pelota bota egin, bote kaskara indio, Alizek airez eta Liliak eskerrez ezin. 15-9, Alizek airez egin duen lehengo tantoa,
Badakigu Alize be airez asko sartzen dela Ainitzei laguntzeko, eta ia esan partia honetan airez asko da sartzen, eta danak eskuan ongi sartzen zaio, eta ikusten da velozitate askokin ez zaiola eskutik aire sartzen danean, eta hor oin eskerpaetan oso ondo itxatxi dau eta tanto alortu dau, eta behar Alize berri osakera, motz, justu pasata, eraman Iraidek, Alizek zabalea, Iraidek moztu, Alize airez, Liliak zabalea, Ainitze hor zegoen, eta bera. Intentzio oso ona zen, dejada hori zula hundia zuen zabalean, baina txapa bera jun zaio, eta beste tanto bat bikote gorriantzat, 10 eta 15, 5 tantoko aldea, ez da hundia, baina ikusten da hor bikote gorria serio, bikote urdinare bai. Tentsioa nabari dabe bai, semifinal bada ikusita, finaleako txartela jokoan, eta Iraide sakea, Ainitzek oso ongi eskerrez, altura bilatuz, Liliak oso ongi astindu pelota, Ainitze bostetik eraman, Iraidek atzera, pareta askokin, Ainitze eskubiz eraman. Lilia eskubiakin, atzera, bostetik Ainitzek eraman, Liliak moztu, Ainitze. Liliak altura bilatuz, atzera, Ainitzek eskubiz ongi. Liliak moztu, eskerpaetari bilatuz, Alizek eraman, Liliak berrio atzera, Ainitzek eraman. Lilia eskerrez, eutxi, Alizek moztu, Liliak eraman. Alizek atzera, Liliak ezin. Hamasei eta 10, Alizek atzean indako bigarren tantoa, eta ikusten da Alizari dela markatzen diferentzia hor, beste txispakin ematen dio pelotai, ikusten da txispakin behetorri dela, beste bizitasun bat ematen dio pelotai, eta nik uste torra jala diferentzia markatzen. Alizek motz, Liliak eraman. Alize sartuko da, bi pareta, Iraide hortxaira, ongi, keinu, Ainitzek atzera, Liliak ere bai, eskerparetari bilatuz, Ainitzek eraman. Iraide sartuko da, moztu, Alizek eraman. Liliak moztu, Ainitzek eraman, Iraide atzera, boleaz, Iraide dejada, Alize gatza, ezin. Eta Alize oso ongi hor, gaur asko ari da astintzen hor pilota. Beste txispa batekin ematen dio pelotai, eta hor aurrean sartzen da benean ez da barkatzen. Eta ikusten da oso garbi dituela gauzak, atza botatzen da benean atza bota, eta gero bukatzeko garaian be konfiantzakin ari da. Ainitza atzean oso sendo be bai, eta bikote urdina oso ongi. Eta Alize sakera, pareta asko bilatuta, Liliak eraman. Ainitze eraman, Iraidek eutxi. Ainitze sartuko da, txapa gainean, eta ona. Oso ondo hor Ainitze dejadas, oso trebe. Hor gainera txapa gainean indabena, oso dotore, holan bota behar zen.
eta oso tanto ona Ainitzen eskutik, eta 18-10, 8 tantoko aldea, eta ikusten da bikote urdina poliki bukarara aliala heltzen. Hor Lilia osongi atenta, Iraidek eraman eskerrez, Alizek zabaldu, ona, Iraidek eutxi, Alize airez, Lilia atenta hor, Ainitzen lautik jeitxi, Liliak dejada, Alize dejada, eta ona. Alize gaur oso ondo, hor aurrian oso trebe. Dejadaz indaben bosgarrena, eta hor nik uste dut asko aiala asmatzen aurrean, eta gero Ainitze atzean oso sendo da, pelota asko zaiak eramaten, eta bikote gorria duda asko gini ikusten dut, nerviosa ere bai, Lilia atzetik ondo ari da, baina Ainitze egia esan ondo ari dela usten, eta gero aurrian ikusten dut Ainitze, Alize oso ondo ari dela, alde batea bestea mugitzen, eta nik uste dut horre Iraidei asko ari dela mareatzen, eta Iraide ezin sartu, ikusten dut nerviosa ari dela, ezin asmatu dabil eta minik egin gabe, eta holan ari zaenan, eta gero Alize aurrean beste txispa batekin ari denan, oso zaila izaten da, arroitea horri, baina, behatzi tantoko aldea daukate, haundia da, baina azkenan hemen partiak 22 artez dia bukatzen, buelta handiak egon dia, eta segin behar dabe bikote gorriak, ez etxi eta bikote urdinak euren lana segi egiten, ondo ari dira, eta ikusi beharko partida amaiera honetan nola moldatzen dian, atxen honetatik bueltan, Alize sakea, botain, eskerpatari biatuz, Liliak eraman, Alize eskergantxoz ongi, eta Iraidek ezin eraman, 20-10, Iraidek galdu da bena, eta nik uste dut partia puskatu indela. Horre Alize aurrean oso komoda ikusten dut, edo zer gauza egiten, Ainitze on batekin lagunduta atzean, eta bikote gorria ezina, Iraide aurrean txispa gabe ikusten dut, Lilia atzetik aldabena egiten, baina Iraidek egia esan, ezinan ikusten dut, Eta orain beste tantoa sakez, 6garrena, asko dira tanto sakez egin daben tantoa Alizek, 21-10, eta badio joa Alize azkenengo sakeitea. Txaloak bada Alize sakera. Sake ona, eskerpatari biatuz, Liliak eraman. Alizek zabalean, bera. Hamaika eta 21, bikote gorriantzat tantoa. Oain bai ezin dutela faiau, bikote gorria segin behar dau, Iraidek abertzakez asmatzen da ben. Baki Iraidek bezakez sake hona daukala, eta badijoa sake eitera, motz gelditu zaio, Alize bolea sartu da, Liliak moztu, Alizek ongi eutxi, Liliak ere bai, Ainitzek altura biatuz, Liliak eraman, Ainitzek ere bai, Liliai bote
kaskara indio, Alize sartuko jokoan eta atzera, bosterditik Liliak eraman, Ainitz eskerrez eutxi, Iraide sartuko da, moztu, eraman Alizek, Liliak eskerraz eraman, Alizek ez dune jakin aurrean ezer, eta den atzera, eraman, eta tanto bikote gorriantzat, 12-21, meritu hor Liliai, eskerpaetan itxatxi da bena. Eta, bueno, oain bi tanto segio bikote gorriantzat, ondingi etoriko zaie partidan pixkat sartzeko. Eta bai joa berri sakera Iraide. Alize airez eraman, Iraide botiboleaz, ez du ongi sartu eskuan, Alizek atzera. Liliak gora. Bueno, azkenengo emaitza 22-12, bikote urdina finalera zailkatu da, ongi merezita, nik uste dute oso ongi jokatu dutela bai Alize bai Ainitzek, eta bikote gorria bueno, nerviosa ikusten zitzaien, eta bueno, zorionak eman bikote urdinai, nik uste merezita irabazi dutela, merezitaz zailkatu dela finalera. Eta, bueno, hauko promozio mailan finalistak, alde batetik Intza Arruti eta Dunixe Alberro lehengo zelkatu dienak, eta gero kontrario, Alize Zagardui eta Ainitze Etxeberria, bueno, final polita, eta, bueno, ikusten da bibikote honenak heldu diala, eta, bueno, partiai erreparatuta, bueno, nik uste dute bikote urdina azeratik oso sendo sartu dela, euren lana txukun inda, eta, bueno, nik uste dute Alizek aurrian asko nahaztu da bela partia, beste txispa batekin eman diola pelotai, eta gero atzean Ainitzek oso ondo lagunduta, no? Nik uste dute bikote moduan beti gora jundiala, eta bikote gorria nik uste dut, hori, nervioso puntu hori zeukela barrutik, no? Iraide ez dut ikusi komoda, asko faiau dau, eta Lilia be eskerrakin nik uste dut sakez min asko indietela. Baina, bueno, bestela nik uste dut partio ona eskaini dutela lau pilotariak, eta, bueno, nik uste dut merezita irabazi dutela bikote urdinak, eta, bueno, final polita espero du Azpeitia, no? Zan duten moduan Dunixe eta Intza, Alize eta Ainitzen kontra, eta, bueno, haber zelako maila ematen diguten final horretan, eta bueno, ea partio poli bat irtetzen dan. Eta oin partia alde batea utzita, partio oso garrantzitsu batekin sartzen ga, lehen mailako final erdia, alde batetik bikote gorriz Jera Iturriaga Leitzarra, eta Oiana Orbegoso Azpeitiarra, eta urdinez Maite Mujika, Eulatearra, eta Olatz Ruiz de Larramendi Eulatearra bebai. Eta, bueno, partio gogorra espero deu, bi bikote oso indartxu, ikusi beharko da aurreko joku horretan Jera eta Maite nola moldatzen dian, frontoi honetara, eta atzeko kuadroetan Oiana eta Olatzeuak igo asko ematen diola, eta Oiana be oso ondo oso txapelketa ona egin da bela, atzan oso seguru ibili da, eta, bueno, haber nola moldatzean bi bikoteak fronte honetara, eta ea ze eskaintzen diguten, eta hau alde batea utzita, laster itzuliko gara partida honekin, eta bain deskantxo txikitxo bat ingo dugu, pelotaiak berotzen ari diala, eta laster itzuliko gara, sake
aio eta segituan egongo gara.
Bueno, lau pilotariak prest ikusten ditugu, beroketa lanak bukatuta, gertxeak enduta. Bueno, hemen ikusi behar da semifinalak gurutzaketak izan diala. Lehenengo sailkapen buru Jera eta Oiana pasau die, 8 puntukin, eta laugarrenan kontra, Maite eta Olatzen kontra, jokauko dute, eta bai joazter, bi bikoteak, epaile berriro Mikel Saralegi izango dugu. Hortxe besoa altzauta, txapa botako du, eta kolore gorria atea da. Beraz, Jera izango du lehenengo sakea. Bueno, ikusi beharko du nola moldatzen dian lau pilotariak frontoi honetara. Badakigu Fresh dela frontoi bizia, bastante motela. Eta, bueno, aber nola sartzen dian hasieratik, badakigu, bi bikote oso indartsu. Aurrean Maite eta Jera parez pare ongo dira, eta atzean Oiana eta Olatz, bi atzelari asko ematen diotena pelotai eta oso segura direnak. Beraz, badoa Jera sakera. Korrika txikian, sakeain. Maite boleaz sartuko da, Jerak atzera. Olatzek eutxi, Oianak eskerrez zabaldu, Olatzek zabaletik bikain eskerpa eta hori bilatuz, Oianak eraman, Maitek atzera, Olatzek ongi, Oiana lauterritik zabalera, Maitek eraman, Jera sartuko da, Olatzek eman dio, seitik Oianak, bikain eskerrez, Maite zabaletik moztu, Oianak ere bai, Olatzek eskerrez eraman, Jerak moztu, Maitek bikain erantzun, Jerak atzera, Olatzek osongi altura bilatuz, Oianak jeitsi, Maitek eraman, Jerak moztu, Maitek eraman, Maitek boleaz, jaso, Olatzek airez bikain, Oiana sartuko da, altura bilatuz, bikain eskerpa eta hori bilatuz, eta tanto. Azelako lehenengo tantoa, ikusi egun, tanto ona, lau pilotaren eskutik, partidan bero sartzeko, eta ikusten da lau pilotariak oso ongi sartu diala partiduan, Olatz eta Oiana atzan bikain astintzen pelotai, eta Jera eta Maite aurrean tikitaka joku horrekin, eta lehenengo tantoa gorri. Jerak sakea, Maitek boleaz eraman, Jerak moztu, Olatzek bikain erantzun, Oiana askerrez eutxi, Olatzek astindu pelotai, Oianak ies egindakoa zabalera, Maitek altura bilatuz, ongi, Jera atzera, ez du nahi ezer jaki aurrean Maitekin, Jerak moztu, ongi Olatz, eskerpatari bilatuz, Oianak eraman. Olatzek eman, Oiana askerrez, eraman, Maite sartuka jokoan, ongi moztu, Olatzek eskerrez, eraman, Jerak moztu bien tartera, bikain. Oso ongi hor Jera.
Hor jerak ez da barkatzen aurrean, badakigu sartzen da bakoitzeko mina handia egiten da bela, eta ikusia tanto honetan, beste bizitasun batekin eman diola pelotai, eta gainera bien tarte hori bilatuz, eta Olatzek ezin izan dau eraman, eta bita huts gorriak aurretik. Jera sakera, Maitek boleaz eharki eutxi, jagegai Olatzek astintzeko eukiko dau, astindu atzera, Oianak zeitik, ezin. Oianak galduen lehenengo pilotaka da, eramatekoa zen, baina esan beste txispa batekin eman diola hor Olatzek, eta ez du eskuan ongi sartu, eta bat eta bi, gorriak tanto batez aurretik, eta hain Maitek pelota aldatu dau. Nik ustot bizi haua hautatu dutela batez be Olatzek atzean asko ematen diolako, eta Maite sakera. Saka ona eskubiakin Oianak eharki eraman, Maitek boleaz ongi, jerak zabaldu, Maitek eutxi, jerak zabalera Olatz hor dago, bikain erantzun Olatzek, Oianak eskerrez Olatzek eraman, Oiana bikain altura emanez pelotai, Olatzei motz xamar gelitu zaio, baina ongi moldatu da, Maitek atzera, bikain Oiana, Maite boleaz ongi, Olatzek eman dio altura askokin, Oiana zeitik bikain eraman, Maite boleaz ongi, ordu bukatzeko, moztu, Oianak eraman, Maite txokoan, ona! Tanto eharra jokatu dute lau pilotariak, batez meritua eman Maitei hor aurrian eharki mugitu delako pelota, eta hor bukaera ezin hobea hor txapainan dejada horrekin, holan bota behar zen, ze Oiana hor zeuan, eta Maite bina, eta ikusten da partido borrokatua, lau pilotariak oso sendo sartu da partidoan, eta Maitek egin duen lehenengo tantoa dejadaz, bikain, eta Maite sakera berrido, erditik Oianak bikain erantzun, Maite eskerrez ongi, jerak moztu, txostorren bila, Olatzek eraman. Ikusi zabalean, ona, eta ondo, hor Maite oso atenta zabalean, ikusi hoierai egin behar zen jokaldia, eta Maite hor ez dago barkatzeko bez, eta oso ongi zabaldu dau, bizi, eta meritua Maitei, hor moztuta zabalean indaben lehenengo tantoa, eta bita hiru urdinak aurretik. 3 eta 2 barkatu, eta Maite berrio sakera, sake ona, eskerpa eta biatu, Oianak zeitik eraman, Maitek bikain altura eskerpa eta bilatzen, Oianak eraman, eta Maitek azerako bi pareta, gehiegi, intentzio ona zen, baina pareta asko eman dio eskerpa eta horretan, eta ez da llegatu frontiza, beraz, 3 berrido, Maitei hori galdutako tzat emango jau, lehengoa galdu duena, eta jera berriz sakera. Jerak eskerpa eta hori biatu, Olatzek eraman, jerak atzea, Olatzek bikain eskerrez, Oianak atzera altura biatuz, Olatz bostetik bikain, esker paretari biatuz, Maite sartuko da jokoan,
bote arra xamarra indio, baina ongi moldatu da. Oiana bikain. Olatz, ere bai, altura askokin. Jerak, Oianak eraman. Maite Zabalea. Jerak osongi. Ezker paretari biatuz. Olatzek ongi eraman du. Olatzek eskatu atzetik. Zabaletik. Jera moztu. Maitek eraman. Jera hanketara. Olatz atento zeuan hor. Oianak atzera. Olatzek bikain erantzun. Eskerpatari biatuz. Maite Zabaletik. Altura biatu. Oianak atzera. Olatzek ere bai atzera. Oianak bai. Olatzek bai. Atzelarien arteko tikitaka. Jera hor aurrean. Maitek oso ongi. Oianak moztu. Eta Olatzek kanpora. 4-3 oso tanto gogorra izan da, eta ikusten ari gara partioa zera oso gogorra ari da izaten. 4 pelotariak oso prestatu eta etorria semifinala jokatzeko. Eta maila ikusgarria ari da ematen, atzelariak oso sendo bata bestian di astintzen, eta Jera eta Maite hor aurrean tikitaka bizi hori erakusten, eta, bueno, bintzat partioa zera bikaina. Eta, bueno, berrio Jera sakera. Eraman Olatzek. Maitek moztu hanketara. Jera aldi zeuan hor. Olatzek atzera astindu. Oianak ere bai. Hor Olatzek justu xamar eraman dau. Jerak moztu. Hanketara, eta tanto. Hor Jera oso ongi hanketara mozten Maitei. Hor betik zaila izaten da eramateko pelota horrek, eta gero bizi joaztenan zailagoa, eta bueno, bizitasun handiak inzi joan, eta Maitek ezin izan dago eraman. 5-3 gorriak aurretik. Jera sakera, Maite sartu gara boleaz, Jerak egukau bukatzeko, atzera, Olatzek 6-erditik bikain eraman, Oianak eskerrez ere bai, Olatzek astindu pelotai, Oianak ere bai, Maite Zabalea, Olatzek atzera, ezin. Hor atzan indako lehenengo tanto antzat, ez da honek jakin ezer aurrean, Maitekin. Eta hor osongi Jera atzera eskerpa eta hori bilatuz. 6-3 gorriak aurretik, 3 tantoko aldea, ez da asko, baina ikusten da bikote gorria hobieki hau ari dela, bikote urdina baino. Jera batez be markatzen erritmo hori aurrean, eta Jera berrio sakea. Maite sartuko boleaz, bikain. Dejadaz, bikain Maite eramaten. Hor da Maite. Ongi moztutakoa, Jerak atzera. Maitek, boleaz. Olatz sartuko da. Pareta askokin. Oiana, moztu. Justo, xamar. Txapa gainan izan da. Justu xamar, baina tanto horrego asko balio dabe. Eta horre sustan harrapau dau Maite. Gero bukaran gaina bote txikia. Indau eta tanto bikote gorriantzat. 7-3 aurretik. Eta urdinek eskatu deben lehengo atxedena. Ikusita gorriak poliki-polikia aurreutza joaztela. Urruntzen. 4 tontoko
aldea, ez da asko, baina ikusten da bikote gorria euren lana oso ondo, jera aurrean txispa handiakin, oian atzan oso sendo, pelota jastintzen, eta bi eskuekin oso komoda, eta bikote urrina ere ondo ari da, maite aurrean olatzei laguntzen hor bolea, asko sartzen, gero be jokaldi horrek bilatzen, eta olatz nik be oso guztua ikusten dutatzen, pelota iongi astintzen, ikusten da oso ondo sartza jakola eskuan, baina nik uste dut horre bikote gorriak beste txispa bat ematen diola, eta hor ari dara markatzen erritmoa, bikote gorria, baina oraindik partio asko falta da, ikusten dabe gogorra ari da izaten, tanto gogorrak, eta ikusi beharko fisikoak nola jarduten daben partio honetan, lau pilotariak berrio zutik, ur pixka bat hartu eta berrio kantxara, jerak eskuan pilota, eta badua jera korrikaldi txikian zageitea, botek askarra indio, maite sartu eskerrez, jerak moztu, txostorren bila, ongi, oiana atenta hor, olatzei pixka gainera etorri zaio, baina ongi moldatu da, oianak atzera, olatzek eskatu, eta bikain altura bilatuz, oiana ongi, maite bikain altura bilatuz, oiana ere bai, maite boleaz, olatz atenta hor, oiana bikain, olatz dejada, jerak atzera, olatz bikain, jera sartuka jokoan, moztu bien tartera, olatzek ongi eutxi, oianak bikain atzera, olatzek ere bai, maite boleaz, jerak eraman, bi pareta, dejada, bikain, ona hor jera, ikusten da tentsio handia dagoela kantxan, jera protesta indau ez dakize hor maitekin, baina bikain moldatu da, eta 8 eta 3, jerak zauleti zaulea induen lehenengo tantoa, bizitasun handiakin eta osongi asmatu du hor, eta bade joa jera berri osakera, maitek eraman, jerak dejada, maitek bebai, jerak dejada, maitek bi pareta, oiana hortxe da, eta ongi oiana hor, meritu eman oiana hor pelota horretara heldu da, eta oso ongi moztu du, eta 9 eta 3, badejo azte bikote gorria, eta esango nuen bikote gorria euren lana oso ondo ari da daiten. Jera defentsan oso ongi, oian ebe bai, eta erasoan ere bai, eta bikote urdina ondo ari da, baina erasoko puntu hori falta jako, igual maite gehiago asmatza horrean, olatze gehiago astintzea, ella esan oian abe oso ondo ari da eusten horratzean olatzei, eta nik uste oso ondo bere lan egiten, eta hor justu xamar heldu da jeran pelotakada hori, suerte pixka batekin ere izan da, eta 10 eta 3, jerak induen lehenengo tantor gantxoz, eta 7 tantoko aldea, bada aldea, baina oraindik partio erdia baino gehiago falta da, eta honek hemen zer gauza
aldatu leike, partio bueltak ere egon dira txapelketa honetan, remontadak eta edozer gauza gerta daiteke. Olatzek atzetik, zabaletik ongi eraman, Oianak moztu zabalea, eta Maitek katiatu inzaio pixkat pelota. 11-3, Maitek galdu duen bigarren pilotaka da. Hor nik uste bukaeran bote handi indiola eta hor katiatu inzaiola, azkenengo momentuan. Eta ezin izan dau txapa goian jarri, eta beste tanto bat bikote gorriantzat. 11-3, lan erditara heldu dira bikote gorria, eta Jera sakera. Botain, pareta biatuz, Olatzek eskerrez ongi eraman. Jerak atzera, Olatzek zeitik, eraman. Oiana eskerrez bikain, Maite sartuko da jokoan. Zabalera, hor Oiana eta Olatz bien artean astorbatu dira. Maite zabalean ona, Jera eraman, Olatz hor atenta zegoan, Oiana bikain hor mozten, Maite eskerran, Oiana bikain. Olatzek atzera, Jerak eskerrez ongi, Maite moztu, Oiana hor zegoan, Olatzek moztu, Maite eskerrez, Oiana hor da, azelako tantoa erakusten nahi dueten lau pilotariak hor aurrean tikitaka bizian. Jerak eskerrez ondo zabaldu, Maite txokoan, eta azelako tantoa, azelako defentsa, eta azkenean Jerak indaben bipare eta raro hori tantotzat eman gau. Eta azelako tantoa erakutsi guten lau pilotariak, bai bikote gorra, bai bikote urdinak, baina bikote gorrak denbora eskatu du, Jerak hor belaunan berriro arazoak ari da izaten. Lehenengo atxeen askatutena bikote gorriak, bai Jerak, bai Oianak. Ongi eskatutako atxeena, ikusita Jera bikiakin arazoak izaten ari dela. Horren eritzirten da hor masaje lanak itera. Bueno, partidua aurra dijoa, 12-3, bikote gorria nagusi. Ikusita hasierako partea pentsatzen ginoan gogorra izango zela, baina orain gorriak bapatean ihes egin diete. Egia esan meritu, ze Jera aurrean oso ondo ari da. Oian atzean be oso gustua ikusten dut. Eskuan ondo sartzen zaio pelota. Eta gero Maite eta Olatz duda askokin, no? Maite hor aurrean saiatzen ari da, baina ezinan ari da, horre Jera pelota anetara heltzen delako, eta Olatz, ondo ari da atzean, baina egia esan Oiana bere lana oso txukun ari dela egiten atzean, oso ondo usten, eta oin hitz egiteagatik, justo Oianak bigarren pelotaka galdu da bena, pelota aldatu gute Maite eta Olatzek, 4 eta 12, behar zuten tanto bikote urdina berrio partidan sartzeko, eta hain pelota aldaketakin ikusiko nola moldatzen dian, eta Maite sakera. Maitek sakea ongi, zeitik Oianak eraman, Maitek zabalea boleaz,
jera eraman, Olatzek bikain erantzun, Oianak ere bai, Maite boleaz, Oiana bikain eskaragin, Olatzei bote kaskara indio, baina ongi moldatu da, Olatzek atzera, Oianak eraman, Maitek moztu, Oiana bikain eskaragin, Olatzek moztu hor, bikain Oiana altura bilatuz, ongi Olatz, jera sartuko da laguntzeko, Maitek azkenean ezin izan du sartu eta Olatzek eman dio, Oianak eskerpa eta hori bilatu, Maite boleaz, Olatzek eskatu eta atzera, Oiana bikain. Maite zabalera, jerak eraman, Olatzei pixkat gainera etorri zaio, baina ongi moldatu da. Oiana gaztu. Ongi Olatz. Jerak moztu, Maitek eraman, jera gantxoz, Maite eraman. Ona, hor Oiana oso ongi moztutakoa. Oiana horretan oso trebea da, askotan ikusi dugu txapelketa honetan oso ongi egiten duen jokaldea dela eta oso ongi asmatu hor txapa gainean. Eta 13. Biherrio bikote gorriantza tanto, pelota aldaketa, gorrien pilota gustukoa. Eta bueno, esango noan bikote gorria oso sendo, ari dela, euren lana oso txukun iten. Bikote mugan be oso ondo ari da ustartzen, eta Olatz eta Maite horre duda batzukin. Baina, bueno, ea nola moldatzen dian partio amaiera honetan. Maite boleaz, txostorren bila, jerak zabaldu, bote txikia indio, eta Maitek huts. 14 beste tanto bat gorriantzat, bikote gorriantzat. Maitek hor esan espero bote txikein goziola eta azkeneko momentuan asko jaitxea pilota hori eta ezin izan dago eraman. Eta Maite galdu duen 3. pilotaka da, 3. pelota. Eta jera berriz zakera. Hor Maite sartu da zan airez, baina utze egin dio Olatzei azkenengo momentuan. Eta asko itxatzi zaio Olatzei eskerpa eta horretan. Eskubiagen jo dau eta ez da heldu. Beraz, zak ezin dako lehengo tanto aierantzat. Eta berriz jera zakera, eskerpa eta bilatuz, Olatzek eutxi, Oianak zabaldu, gehiegi, 5 eta 15, Oianak galdu daben 3. pelotaka da, hor asko zabaldu dago Oianak, eta kanpora jun zaio. Eta bueno, egin pelota aldaketa, urdinen pelota, Maite zakera, asmatzen duten gehiago. Bai joak korrikaldi txikian, bote egin, zake askerpeta, 6tik Oiana bikain eskerrez, Maitek atzera, altura bilatuz, Oianak ere bai, Olatzek pareta eskerpa eta eman da, jera sartuko jokoan, Olatzek eskerrez, ezin. Hamasei eta 5,
Bikote urdina ezinean ari da. Bikote gorria euren lana ongi egiten. Eta bueno, partia ne ustot irauli egindala. Eta bueno, oain bikote gorria sendo ikusten da. Oiana atzetik zabalean aita, Olatz heldu, Jera eskerrez, Maite hor da, Maite moztu, Oiana bikain gerria sartuta, Olatzek astindu, zeira, zeitik Oianak bikain eutxi eta eskerpaetan itxatxita, Jera sartuko da laguntzeko, Jera ere atzera, Olatzek zeitik eraman, Jera moztu, Maitek eraman, keinu ona, Oianak oso ongi astindu, eta tanto ona oso ondo gorriak, Jerak oso ongi indako keinua, Oiana oso atenta zeuan, eta bikain sartu eskua, eta horre Olatzei buruz gain pasadio. 17-5. Oianak indaben bigarren tanto atzean. Oianak urtrago bat eran, eta Jera sakera. Jera eskerpareta askokin, Olatzek moztu, Jerak atzera, Olatzek eskerrez, ezin. Ikusten da gaur Jerak aurran ez dabela nahi jakin ezer Maitekin, dena atzea. Eta hor nik ustot mina asko aidala egiten. Olatz inkomoda ikusten da horratzean. Egia esan Jerai txispakin irtetze zaiola eskutik pelota, eta bueno, besta biadora bat ematen diola. Eta bueno, bikote gorria oso ondo, Oiana behatzen oso indartsua da. Eta bikote urdina berriz ezina, no? Horre ari da bata beste animatzen, baina ez dira gauzak hain bezain ondo ari irtetzen gaur. Eta, bueno, Maite hor ikusten dugu Olatzei animatzen, bakiun Maitek asko animatzen da bela, eta bueno, hor ikusten jako Olatzei animatzen. Hau orainik ez da bukatu. Egia esan alde handiakin ari ala irabazten bikote gorria. Eta nik ustote partidua ja bastante hautsia dagoela, baina bueno, hemen edo zer gauza gertatu daiteke, eta bueno, bueltak ere eman dira, baina egia esan buelta emateko gauzak asko aldatu beharko ziala, eta bueno, bikote gorrean ustote horien lana berdin segituko da egiten, eta bikote urdina sei lanean. Eta hor ikusten dugu aurrean Maite eta Jera, Maitek atzea, Jerak bikain eraman, Maitek moztu, Jera hor atenta, eta oso ongi atzeratu, Olatzek bosterritik eraman, Oianak bikain atzatu eskerpatori biatuz, eta Olatzek ezin, 19-5. Bikote gorria oso nagusi partia honetan. Partia zera bastante gorra izan da, horre oso parekauta jundia, baina gero bosgarren tantotik aurrea partia batez be hautsi egin da, eta bikote gorria hortik aurrea oso sendo, eta Jera sakera. Maite bolea sartu da, Jera hanketara jokatuz, Maitek bikain aire eraman, Maitek eskerran, Jera eraman, Maitek atzea,
Olatzek hor dauka aukera, astindu dio Galanta, hor bai, asmatu dau Olatzek, hori da behar duena bikote urdinak, Maitek aurrian agindu eta gero Olatzek horra dokanean astindu, eta tanto honetan hori ikusi da, eta oso ongi hor Olatz, atzani daben lehengo tantoa, 6 eta 9, oin Maite sakera, pelota berdinakin ez aldaketa, ez da aldatu pelota o berdinakin segitzen da ben, berdinakin, Maite sakera, Oianak, justu Maite geraman, Jerak ere bai, Maite boleaz, bikain Jera, berriz boleaz, Jerak eraman, Maitei bote txarra indio, Jerak eta Maitek azelako utxa induen horra aurrean. Nik usto behan bareatu dala be bai, hainbeste hor. Baina hor be meritua Jerai eman izugarrizko defentsa indabela. Baina hor Maitek olangoak ez ditu faiatzen eta hor Maitek laugarrena galdu da bena hor aurrean. 20 eta 6, Jera sakera. Olatzek bikain altura emanez, Oianak eskerrez ezin. Hor oso ondo Olatz, altura bilatuz, esker pareta ere bai, eta hor Oianak ezin izan dago eraman. Hor betik zeltasunak gauten dira eramateko olako pelotakadetan, esker paretan itxazten danean oso zaila izaten da. 7 eta 20, Maite sakera. Sake ona, eskerra Oiana bikain. Olatzek eman dio, 6 erritik Oianak, Zabalera, Naita, Olatzek berriz atzera, Oianak bikain jeitsi, eskerpaetari biatuz, Maitek moztu, Jerak atzera. Olatzek ezin. Hogeita bat eta 7, Olatzek galdu duen hirugarren pilotaka da. Berez Olatzek horrek ez ditu faiatzen, baina behagun zaio. Eta Jerak azkenengo sakea, txalo artean, badoa korrik aldi txikian, botain, pareta askokin, Olatzek bikain eraman, Oianak eraman, Maite boleaz sartu, Oianak Zabalera Naita, Maite boleaz, Zabalera, bikain Maite txostorren bila, Jerak eraman, Maite boleaz, Jera hor dago, ona! Earra, dejada hori, holan bota behar zan. Eta baliente hor Maite, hor ikusita 27 eta hor txapa gainean, holan bota behar zen, eta merituz indako tantoa Maitek, badakigu jokali horrek asko egiten dituela, eta tantona Maite egin da bena, dejadaz, bigarrena, eta Maite sakera. Bote txiki egin dio, Oianak bosterritik bikain erantzun, Olatzek atzera, Oianak, ies egin dakoa, Maitek moztu, opa, Maitek azkenean eman dio, eta bi pareta ona. Ona bi pareta, Jeran eskutik. Bukarako emaitza 22 eta 8.
oso ona partida, bikote gorria zorionak eman, merituz finalera zelkatu dira, bikote moduan oso ongi, uztartu da nik uste dut txapelketa guztian, baina batez be semifinal honetan, eta bueno, animoak eman Maite eta Olatzei, gaur ez da izan euren egunik onena, baina bueno, nik uste dut txapelketa izugarri egin dutela, eta horrekin gelditu beharko dira, eta bueno, Jera eta Oiana, oain zain gelditu beharko dira zeintzuk izango dian euren kontrarioak Azpeitin urrengo ostiralean finalean, bihar bigarren finalerdia izango dugu Legazpin, eta bueno, horre geho komentoko izuete zeintzuk izango dian jokatuko ditugun pilotaiak, eta bueno, oso partio polita eskaini dute, ez da izango gorra, baina bueno, tanto oso politak egon dira. Ni gustu bigote gorria oso sendo ibiliara hasieratik, Jera aurrean txispa handiakin, Oiana atzean oso pelota zailak eramaten eta oso komoda, eta bueno, bikote urdina, pena eukiko da behor, seguramente, ze finaleako txartel hori hor kanpo gelditu zaie, eta bueno, danok nahi dugu hor final horretan egon, baina bueno, nik uste dut indako txapelketakin gelditu beharko diala, txapelketa bain zugarra indute, eta oain urrengo txapelketa preparau eta segi entrenatzen eta segi lanean. Eta oain bukatuta, entrevista lanak ingo ditugu. Bueno, bikote, lehenengo eta behin zorionak. Bueno, nik uste dute partida hasieratik oso sendo sartu zatela biak. Jera zu batez be aurrean txispa hondiagin ibiliza. Eta gero Oiana zu atzean pelota oso zailak eraman dituzu. Eta bueno, zuen aldetik nik uste dut partio serio egin dezuela. Bai, bueno, nik uste finalerdi bat zen eta nabaritzen zela, ez? Beste tentsio bat badau, azkenen partidu batea jokatzezo final handi hortan egotea, eta tentsio hori nik uste lau pilotari baginula, ez? Eta bueno, nik uste hasieran ongi sartu gala, beraiek hasieran ongi eutxi diola, baina bueno, tanto batzutan horre suerte pixkoate gure alde eukidu, txapa gainen gure alde erori dienak, horri igual beraiek pixkoat desesperatu indie, eta gero Olatze hasi dio oso onginda, baina gero nik uste partidutik atein dela. Bai, hori Oiana, esan duzu moduan, partida zean nik uste oso gorra izan dela, hor bosgarren tanto arte ibilizaletela, bai Olatze eta zu atzean horre astintzen pelota, baina gero hor bosgarren tantotik aurrera partida hautsin dela, zu atzean Olatzei oso ongi eusten eta gero zu Jera aurrean oso sendo, Maite imariatzen, eta nik uste dute zuen parte nik uste lan txukun egin duzuela. Bai, hoi da, hasieratik ondo sartu geha, ez? Nik uste laurek sartu gehala, esan duen bezala. Eta gero, hor dudako pelota horietan, beak partidutik esan bezala atea indie, eta gu geurea seitu behar genon, lana seitu deu, eta behaiek suerteazko ez du eunek, geho baita jaitsi indie, nik uste Olatz geixo kostatzea hola kantxan ibiltzie, eta bukera arte. Gehiago mantendu gehiago sendoago eta freskoago eta bukera arte. Oain finalerdia jokatu eta urrengo astean finalan zain, aber zein tokatu batzuen, zein daukazue lehenengo nita Alejandro edo Oskoz eta Arrastia, zein nahiago? Berak txarrak. Nahi jo inorrez, hor tokatzen lan asko inberkoa, lan hona inberkoa, eta bilar meziunak hilazi daila, partidu behar bat ikustuko aukera daukeun, eta finaleako zaiongo geha, egozin dalare. Bale, oso ondo neskal, zorionak eta urre bihar ikusiua. Eskerrik asko.
Bueno, bikote, nik uste, zuen aldetik ez dakit nola aurkitzu bazaten, baina, nik uste partia zean oso ondo sartu zatela biak, batez be Laurak, nik uste bosgarren tanto arte horre oso pare gauta juntzatela, zuolatz asko ematen eta maite zu aurrean, horre jera ibe mogitzen, nik uste gero hor bosgarren tantotik aurrea partia hautsin dela, eurak gora jundiala, eta zuek igual ezin me frontoira jarri. Bai, hasieran motibatuak sartu dara partiduan, final hoi jokatu nahi genuen. Eta hasieran ongi hasi gara, baina ni partidu osan zehar ez naiz oso ongi aurkitu, pixkat inkomodan egon partiduan. Ez zitzaren ongi pilota sartzen eskun, eta gero beraiak asko mugitu gaituzte eta zuloak aurkitu dituzte, eta hor gauden pilotaren atzetik, nire baita asko atzeratu didate, eta hoi faio batzuk egitu eta azkenan joaz ezkigu. Maite zure aldetik, saiatu zahor mugitzen, alde batea bestea. Nik uste hasieran ikusotzula disfrutatzen hor boleaz be olatzei asko laguntzen eta sartzen, baina ia zan jera eta oian hor tokidanetan egoteziala, saiatu za, baina nik uste indako partiak egin naber, nik uste indako partiak egin gelitu azatela, txapelketa be nik uste oso nahi indozola biok, ona eltzaz da erresa, eta ze zentxazio egin zatoz Maite. Bueno, como ha dicho Olatz, cuando hemos salido a por todas, nosotros también queríamos ese pase a la final, como no, y queríamos pelear, estábamos para eso, a eso hemos venido, pero luego te pones y es como sale el partido, ¿no? Como has dicho tú, en ese tanto 5... No sé cuál ha sido, unas que empiezan a caer, a ellas les entran, a nosotras tú le das bien y van a mala. Yo creo que ahí nos hemos salido un poco, han cogido como la ventaja, o en esas que ya empiezas a dudar si entrar o no entrar, ya le dejaba igual más vendida a Olatz y hemos intentado. Yo creo que el campeonato, para lo que ha sido ya moldarnos otra vez ahí, lo hemos hecho bastante bien, hasta aquí hemos llegado. Queríamos ese pase, me hubiera encantado el poder pasar, pero ellas han jugado un partidazo, la verdad que es muy difícil meterles el tanto, porque mueven, levantan, atacan, hacen de todo muy bien y aplaudirles. Y a ver la final, ¿qué tal les sale? Bai, hori da, nik uste bigote moduan beti gorea juntzatela, Maite zube azkenean atzelari za eta aurrelari pasatzea meritua da. Nik uste aurrelari moduan oso ondo ikusi zaitugula txapelketa guztian, Olatz zube bai, atzian. Eta nik uste txapelketa egin gelitxo beharko zatela, nik uste txapelketa oso nahi dezuela, eta hain hurrengo txapelketako preparau eta a ber nola moldatzea den. Sí, así es. Yo para mí un orgullo el poder jugar con mi sobrina, quién me iba a decir, ¿no? A estos años, y disfrutar, agradecerle que haya querido estar en mis espaldas y un orgullo, encantada de la chapelqueta, de cómo ha sido, cómo lo hemos hecho y que se puede hacer un poquito mejor, así que igual hay que seguir. Oso ondo bikote, ánimo eta hurrengo arte, bale? Eskerrik asko. Bukatu da gaurko bazaingo partidak. Bi final erdi euki ditu, lehenengo promozio mailan. Alize, Iraide, Iriarte eta Lilia Ernaga alde batetik, Alize Zagardui eta Ainitze Etxeberrian kontra. Ainitze eta Alize pasaudia finalera, 22 eta 11 uste dut, partio oso txukun egin debe, eta merezita heldu da finalea, eta bigarren finalerdian, nik uste dut hasieran lau pilotaiak oso ondo hasi dela, baina gero bosgarren tantotik aurrera esan duten moduan, partia asko hautsi dela, bikote gorria oso sendo, oian atzean guztua, eta gero jera aurrean edo zer gauza egiten zeban. Eta jera eta oiana izango ditugu hurrengo astan finalan Azpeitin, Ostialan, eta oain biharko txanda da, bihar Legazpin izango atxaldean, atxaldeko laurden gutxitan ume txikiak egongo dira jokatzen, pilota partiak, eta gero bostetan, beste finalerdia, alde batetik, ni Maili Barrokal eta Alejandra Pérez, Leire Oskoz eta Maia Arrastian kontra, eta aber jende asko hurbiltzen den frontoira, disfrutatzen dugun eta finalerdi poli bat irtetzen den,
Osea, que, bueno, behar zeindik aio eta ongi izan.